Maitemenek kontzertu bat eskaini zigun Aranguren Ibarreko kulturretxean. Bertan, Oinutsik ibiltzea izena duen bere diska berria aurkeztu zuen. Kontzertuaren zati bat uzten dizuegu. Esnatzerakoan zutaz pentsatu, lo hartzerakoan zutaz pentsatu, lanera joan eta ezin kontzentratu, guri sentitzen naiz, iparra galdurik ibiltzen naiz. Eta hau dena zergaitik, eta hau dena zergaitik, zer zenik ikusi nuena, zu bezitzaidan hurbildu, edo ez zitzaidan gehiegi hurbildu, dena nire buruan, nire bihotzean dago, edo non dago, edo non dago,
Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik eta ilusio handia ematen dit hemen egotea banda osoarekin. Eta, hasi gara abesti honekin inoizekin. Eta, hemen zertaz doa ikusi duzu, ezta? Matemintuta baldin bazaude momenturen batean agian minutu bat, agian 5 minutu, agian aste bat. Eta, agian pasatzen da, agian ez, bale? Baina halako gertara hauek batzutan bizitzen dugu. Eta orain jarraituko dugu beste batekin behin eta berriro. Abesti honekin esan nahi dudana da, bizitza honetan beti borrokarekin jarraitzeko aukera dugula. Eta horretaz doa, ¿vale? Esta canción ahora va sobre que hay que luchar toda la vida y seguir para adelante y darle a todo, ¿vale? Aquí estáis muchos que sabéis de esto.